Kaixo, azkenik uraren inguruko 3. bideoarekin nator. Uraren zikloa. Lehenik eta behin, argi izan behar dugu ziklo bat dela. Beraz, edozein puntutan hasi dezakegu. Hasiko dugu orduan, lurrunketaren ataletik. Lurrunketa gertatzen denean, ura evaporatu egiten da, eta atmosferan gora joango da. Lurrunketa gertatzen bada izaki bizidun batetik, evapotranspirazioa deitzen diogu. Atmosferan gora joan den ur hori, gora joan ahala temperatura jeitziko da, eta ur lurruna likidotu egingo da berriz ere. Oraingoan tanta txikietan. Horrela, hodeiak sortuko dira. Hodeietan, esan bezala, urtanta oso txikiak ditugu, baina denbora pasa ahala tantak elkarrekin talka egingo dute. Gero eta handiago bihurtuz. Tanta hauek oso handiak direnean prezipitazioak hasiko dira. Inguruko temperaturaren arabera izan alda txingor modura, oso handia egiten badu, elur modura temperatura 0 grado ingurukoa bada, eta euri modura temperatura altuagoa bada. Prezipitazio hauek erori daitezke edozein tokitan, bai mendi, zein lautada edo itsasoan. Hemendik aurrera gravitatea jarraituko dute, beheruntz mugituz. Bere bidean urak ibaiak sortu alditu, edo lurpera osatu daiteke, lurpeko urak osatuz. Lur gainetik doazen urkorronteak bukatu egiten dute normalean itsasoan. Eta hemendik zikloa berriz ere hasiko litzateke, bukaerarik gabe. Bale, oso interesgarria, baina nola mugitzen da? Magiaren bidez? Bi gauzek eragiten dute uraren mugimendua. Alde batetik, eguzkia. Eguzkiak temperatura handituz lurrunketa eta evapotranspirazioa eragingo ditu. Ondorioz ura goruntz mugituz. Bestetik, gravitatea. Gravitateak eragingo du prezipitazioak beheruntz mugituz. Eta ibaiak adibidez, itsasora jotzea. Honekin bukatu egiten ditugu ura eta hidrosferaren inguruko laburpen bideoak. Zer izan da gehien gustatu zaizuena? Eta harrigarriena iruditu zaizuena? Utzi alduzue komentarioetan. Espero dut bideo hauek zuentzat erabilgarriak izatea. Horrela izan bada, suskribatu zaitezte.